Vai, cantau. Mi ragazzi, un eroe di Zozzi a Nurtien. New York Game, Mugolarigin, Ingola. A Giari, Zarri, Sgato, Mica la Voi, Sgato, Go. Le tre dira. Aurora. Euskeraren gailurra darbu berren kantagin zar. Hene kantuak beti denen ahotan da bilza. Atxara zarri buru eta belarri nire itzak egiten. Orain arteko markak hausiko ditut aurten uste daude. Triste daude, triste daude, nire kantari gabe, ene bihotzerriak edo hausi da anfora. Musika onaren zat ez da pasatzen denbora. Atxara zarri buru eta belarri nire itzak egiten. Orain arteko markak hausiko ditut aurten. Emperadorearen zaldiri honen. Eskerrik asko, Ruper Ordorika, benetan zoragarria izan da. Zure kantua eta urrengo batean ere gonbidatuko zaitugu. Ez dezazula dudarik izan. Eskerrik asko, Ruper Ordorika. Ez da posible, ezin liteke.